Kaixo, ongi etorri, gaur berriro hemen gaude, hemen saioan, berriro ere, amatasunak feminismotik landu nahian edo, eta hori da pixkat gure aria ez, saio guzti hauena. Amatasunetaz pluralean hitz egin nahi dugu, eta horretarako saio bakoitzan gonbidatu ezberdin bat dugu gurekin, amatasunen erpin, bizipenetatik abiatuta beti ere, eta ikusmolde edo bizipen ezberdinak mahaigaineratzeko asmoz. Gaurkoan Ainara dugu gurekin, ongi etorri. Mi esker. Eta, gaurkoan saioari edo amatasun ez normatiboen edo izenburua jarri diogu, gero ikusiko dugu asmatu dugun edo ez. Baina, hasi horretik Ainarak aurkezpentxo bat egingo du. Bai, amatasunak beti jartzen zaitu beste eszenatoki batean, ez? Ikusgarriagoa egiten zaitu besteen begietara, jendartearen besteen begietara, eta amatasunak ikusgarriagoa egiten du lesbianismoa ere bai, momentu batzuetan, ezta? Armairutik ateratzen zaitu bai ala bai gizartaren aurrean, akaso, beste espazio berri batzuetan, non akaso etzekiten, eta gurasotasun normatibo hauek berez ere beste diskriminazio batzuk pairatzen ditugula badakigu. Hortan laguntzeko eta teoriatik eta edan dugu eta gustatzen zaigu, baina baita ere bakoitzatik abiatzea polita da, eta horregatik, eskerrik asko gurean egoteagatik. Ez dakit, esan dugun lehenengo afirmazio hau, benetan den, ama izateak ateratzen zaitu pixka bat gehiago besteen begietara? Bai, nik uste dut beste edozein esparru bezalan, ez? Pues, amatasunean ere, hori, bikote homosexualak ari gara konkistatzen, ez? Eremu berrietan sartzen, eta horretan, ikusgarritasun berri bat ematen du, bai. Eta, baina, berri bat ematen du, baina ere, esasen dut, ezakete, eta agian ez da bat ere zure kasua. Baina, zuk, azkenean, zure orientazio sexuala, ez duzu zertan sozializatu beharrik, ez? Ez heterosexuala, homosexuala izan edo dena alakoa. Bueno. Baina, guraso zarenan pixka gehiago... Ni ez nago, eta gainera azken aldi honetan, nire lan eremuan ere horren inguruan asko hausnartu dut, eta okatu zaizkidalako beste gauza batzuk, eta hori behar hori esaten duzuena, ez da beharrezkoa azaleratzea, ez? Edo jendeari esatea, moduren batean nik uste dut baietz beharrezkoa dela. Eta beharrezkoa da isildua eta tapatua, ez? Egon garelako markadak edo undaka urtetan. Orduan, badugu hori, ez ikustearen horregatik orain ospatzen dira ikusgarritasun lesbikoaren eguna, edo orgullo, arrotasunaren eguna, eta adibidez oso ohikoa da, igual gurasoei edo esaten diozunean, eta nire gurasoek oso ongi hartu zuten hasieratik, baina hasierako komentario horiek, ez da beharrezkoa ere mundu guztiari esatea, ez da beharrezkoa, bai, beharrezkoa da. Eta beharrezkoa da hori, izildua izan zarenean, eta ez dituzunean erreferenterik izan. Eski justo orentxe bertan inago hori, gelan lantzen, ez? Eta jada izan dut, ama bat, pizka bat, kejatu egin zaidala, ez? Nik ere ez dut esaten, eta pizkat argudio hori da, nik ez dut esaten horrela deitzen naiz, eta heterosexuala naiz. Bai, ez duzulako behar izan. Osa, gu egon gara isilduak urtetan, eta urtetan. Eta orduan, ez da berdina esatea, ez, baina, existitzen dira. Ez, nik bai entzuten nuela, baina, klaro, zen gauza bat, badauda pertsena, eta esaten duzu, baina nolakoa dira, zer dituzte adarrak edo, eta non daude, nik behar nuena ziren erreferenteak, horregatik orain nire irakasle lanean egiten dudana da, lehenengo egunetik esan, ez faltatzeko nire ikasleei erreferente horiek. Ez garrantzitsua gehien referentak izatea. Eta emakumeantzat orokorrean berdin duzte gaieta zeira. Claro, kaso ez zen esan beharko berdintasuna eta aukera berdinak ditugun jendarte batean, utopia batean. Bai, atzen gaur egun oraindik antzen beharrezkoa den. Hori da, eta ama hau etzen, rollo retrogrado batzera baizik eta kasi aurrera, berak esaten zuen ja, ez berarentzako ez direla etiketak izan behar, ez? Deno garela pertsona, eta esaten nion, helburua polita da, eta horretara jo, maten du bagoazela,
baina oraindik ere hemen gaude, eta orain gaude, eta oraintxe bertan niretzat etiketak bai dira beharrezkoak, ze batzuei salbatu gaituzte etiketak. Osea, eske lehen ez genuen ezer. Osea, esaten den hori hitz egiten ez denaz ez da existitzen. Osea, pues etiketak estigmatizatzen, bueno, estigma bat ematen dizute, baina baita ere ikusgarritasuna ematen dizute, desaten dena taldearekiko pertenentzia, osea, hori dela super importantea. Osea, ni hasi nintzen lehenengo neskalagunarekin, eta, horri man genituen bizpairu urte, baina super sekretua, baina, ongi ginenez, pues, nengoen una nube, eta, utzi ninduenean, pues hori, sufrimendu, sentimentala eza aparte, kasi zen gehiago sentitzen nintzela Iruñeko bakarra, eta hori super gogorra da, dira bi sufrimendu orduan, beharrezkoa da, bai, beharrezkoa da. Ez, eta gainera, justo eske gaur kotxean onera gentozela, egon gara hortaz hitz egiten, eta beste saio baten ere amabakar batekin aritu garela, baina amabakarrak bizi guztian egon dira, eta lesbianak noski ere bai, ez? Baina, igual amabakarrak ere bere estigma izan dute, baina eske emakume lesbianak, orain dela ia zer arte, eske ez dire existitu ere gizartearentzat, eske zintu, ez? Gordeka baina gehiago, orduan. Nola gutxi ez dakit, pues hori, eskolan, pizka bat, ariketa honen inguruan ari ginenean, azaldu, ez azaleratu, ez? Eta orduan batek kontatzen zuen duela, ez dakit, Franco garaian adibidez, bazegoen, ez, leide bagos maleantes, eta orduan kondenatuak zeuden homosexualak, baina eske lesbianismoa ez da kontemplatzen ere, osea, etzegoen delitorik, etzegoelako, osea, eske ez da buru. Zan kontzebitzen. Hori da, osea, eta egon izango ziren, osea, eta orduan, bai, beharrezkoa da, osea, esatea. Eta beste esan diaten esaldi bat da, askotan, hori da zure pribatasuna, ez? Ez da, osea, nire pribatasuna da norekin oberatzen naizen. Baina zer gustatzen zaidan, ez da, osea, edo etzen beharko. Ze bestela, ja, hitz egiten ez denari, estigma bat jartzen zaio, eta tabu bat sortzen da. Eta adibidez hori, nik egin nuen ariketa bat, pixka bat azaltzen ikaslei, eta azaltzen lau kategoria YouTubeko bideo batean, eta azaltzen duena da, zer da sexu biologikoa, horren nago superatope gaionekin, eta zen aita eskolan, horregatik, batasuna, bai, da arlo bat, baina kasi nago gehiago bestearekin, hori, ikasi desberdintzen zer den sexu biologikoa, ez? Hori dela ere, supergai bat, super, zer direla kromosomak, hormona, genitala, baina ez bakarri genitalak, zer zentratzen gara asko horretan, badira ere, hori kromosomak, eta badago, ematen du bakarri daudela XX eta XY, eta badira, eta artekoak ere bai. Intersexual. XY, hori da, hori guztia ere, azaleratzea, hori dago super isildua, horrendik gehiago. Eta hori, nik, incluso, eskolaren plan, baina eske hau, eske hau bat dago, baina igual da bat milioi batetik, baina, pertsona bat da, atenditu beharko dugu, pertsona hori. Eta gero hori, genero sentitua, edo identitatea, gero ja orientazioa, eta azkenik ere rolak, adierazpena, ez? Eta orduan hori guztia, nik bideo hori ja duela urtu batzu jartzen dudala, baina joan nintzen pauso bat eratago, eta orduan ja fitxa bat galdetzen diela, aurrei, ez? Askatasun osoz, erantzuteko, ez dakit esateko. Baina pixka bat, eta orduan hor sortu zen ez da bai da. Galdetu, ez galdetu. Orduan ja sortzen zaizkigu beldurrak, ez? Baina igual ez da behar galdetzea, igual txikia dira, baina esate dizut, zerbait, edo zen gauza irakasle bezala, egit duzuna da erakutsi, eta gero galdetu, ez? Animalia, zer animalia da daukazotxean. Edo zer gauza, beti egin behar duzu beraiek bizitzea, ez? Sentitzea, barneratzeko. Beste hau teoria makar ikusten baldin baduzu, eta baina gero ez dizu galdetuko. Eta ez da ikusten. Beste modu natural batean, ez? Zen jendarteak horrelako mezuak, momentu batean galdetu behar genitzun, ez? Zure familia eredua ikusten den horrela, baina eske gauza asko ez dire ikusten. Oso heteronormatibizatua dago, telebista, ipuinak, ez, kontakizunak. Hori da. Orain eskerra gero eta gehiago, hori zabaltzen ari dela, azkenean, hemen gaudelako, eta orduan, modu batean edo bestean, gero eta gehiago. Baina bai, eta justo atzo ikusi nuen bideo bat, eta pizkatutzen ninduen gaizki, ze kolektiboko pertsona batek, esaten zuen, hori inklusio deitzen diotena behartua, inklusion forzada, orain jendea, hasi dela naskatzen telesaietan eta telebistan ikusteaz, sartzen dituztelako konkalzador.
Bueno, pues es que igual beharrezko, es que hori da, zenbat urte da namatzagu gabe. Bai, bueno, pues baina kolektiboko bat ere hori kritikatzen, bai, nire azken aldean nago bizkat disgustatua, ze ikusten dudana da kolektiboaren barruan, gutxiengo bat izanik, bas daudela ere divisioa kristonak. Baina gaina, eske lehen esan behar nizun, lesbianismoa gehiagiko ere uste dut, gaur egun, azkeneko 10 urtean da bereziki, agian bai eman dela ikusgarritasun gehiago, ez? Emakume homosexualei eta bar, baina nik ere horreitzen dut nire nera bezaran edo, botan egontzen elbun gizon homosexualak agertako leku guztitan, ez? Eta botan bai egontzen normalizazio pauso oso handi bat gizonekiko, baina oso modu estereotipatu baten, beti zen, ez, pluma edo, eta baten hasi ziren agertzen telebistako komentarista guztien artean bazegon bat, ez, rol hori betetzen zuen, eta bar. Baina hori, estereotipatzen ere bai erabat gizon homosexualak. Eta nik uste dut, azken 10 urte hauetan, emakume hasi, baina nik bai benuenkan gara jartan sentsazio de homosexualazia bakarrik gizonak, ez? Esasetun da emakumeak non daude. Eta hori, orain iristen ari da. Horretan ere, eta ez dakit zongi zergatik, zergatia, baina horretan ere, bai, horla izan da. Joan gara remolke, eta beste egunean lagun batzuekin, futboleko lagun batzuekin, eta joan behar direla, Madrilera, ez, 28 ospatzera, eta esaten zuten, eta nolakoa da hori, dira karrozapila bat, ez dakit zer, eta esaten dute, eta zuen, badira irrati bateko karroza edo telebista batenak edo ez dakiz zer eta gero hori gizon homosexualen barruan daude subtaldeak ere bai, ez? Azpitaldeak ere bai, orduan los osos, horretan ere dira gehiago edo egiten dute zarata gehiago edo ez dakit osokin nola montatzen dugu, bai, horretan ere bai, nabaritzen da. Oraindikan badagoela zer egin eta zer ikustarazi. Hori da, bai. Orduan, hau guztiak kontutan hartuta, zugar zure buruan nola aurkeztuko zenuke? Ja, nola aurkeztuko nuke, baina amatasunean, pertsona bezala, hemen gaur. Hemen gaur, ez dakit, naiz pertsona normal bat, ez dakit langilea, ama naiz ere bai, eta irakasle ere bai, eta pedagogia egia da esan, azkeneko urtetan, bai, nik dara matzat 15 urte inguru lanean, eta egia esan, azkenekotan, ere nire aurraren ere ezaugarriengatik, eta oso bat openago hori. Eta adibidez, hemen Nafarroan ez dakit eskola eri buruz entzun duzuen, eta oso ongi dago, baina nire geratzen zait pizkat motz, eta esate dizut, emango nioke, ez dakit feminismoaren borrokak eramaten ditu urteak, eta geratzen da, baina eramaten ditu urteak, guazen ja beste hau, ja behingoz, nik uste dut eskoletan jorratzera, beste LGTBI gaia, jorratzera ere bai, ze bada garaia, eta badakigu adibidez dela, adibidez, bullyinga jasotzeko, ez, edo dela, hori, kolektibo vulnerablea, eta zergatik ez gara sartzen hori aztertzera, ja, txikitatik hori ikustera, eta behatzera. Bai, prebentzio lana asko zaundia. Hori da prebentzio lanak, bai. Bai, esatizut ama honi ere bai, esaten nion, eske hau da ere, prebentzio, hasi ziren, hori, fitxan, eta ni fitxa pertsonala, ezin diozue batak besteari begiratu, baina ja baten, zer gertatzen da, ikusi duela gustatzen zaizkidala, ez dakit, jostailu gorriak eta egin dute barra, eta orduan, hor hasten zara, ez gero, eskiztutuan jaso zuen bullying, baina pertsona horiek, txikitatik egon dira eskoletan, eta gauza horiek ez dira gumatetik bestera sortzen. Horregatik importantea iruditzen zait, alik eta lehenbailen hitz egitea, eta anistasuna lehenbailen ezagutza eta onartzea. Hori da. Eta irainak identifikatzea. Hori da. Zen adibidez... Zentzute batzu putu marikon, eta bale, oso gaizki ez iraindu, baina ez guazen pixka eta aztertzera, eta zergatik nintzen du, horrela esateak zergatik. Orduan, hori, jo, txiki-txikitatik, niri iruditzen zait interesgarria. Vale, orduan, orain bai da interesgarria, zeren nerabekin lan eginda ere, ama izatera animatu zara. Orduan, badago itxarope... Ez ninago lehen eskuntza. Lehen eskuntza zaure, ala eta guztiz ere. Lehen eskuntza gaur egun ere dago potente. Bueno, ez dakit, niretzat, nire lehen eskuntza dela, 6-12. Eta gainera, sorte, nire gustatzen zaidan zikloa da, 3. mailan direla,
8-9 urte, eta hor daude, zoragarri. Hori da, la edad de oro, zuenak ez dakit badu. Bai, niriak 8 mar ditu. Hor daude zoragarri. Oso erne interesa denarekiko. Hori da, guk esaten dugu, nik esaten dut, lehenengo zikloan daukazu irakurri idazketaren super zama hori, nire dago hor, eta hori. Nire da dira politak, baina irakasle bezala, daukazu... Bai, bete behar bat, ez? Hori da, eta gero... Dira oso aurrak, baina nasi bartzara gauza horrekin. Eta orduan gero dago birula, dela hori, urrezko aroa, eta daude, kendu duzu irakurri idazketa, daude oraindik oso gogotsu gauzak ikasteko, eta gero hori, 5 eta 6 mailak dira, zaten direnean nerabeago batzuk, beste batzuk ez, baina gauzazten da komplikatzen, bai. Horregatik nik esaten diot, disfrutatu orain, hau dira, bi urte, hau dira... Zoragarriak, bai. Bueno, orduan guztia ikusita, animatzen, zerka animatu zintzen. Hori joazen al melón, al turrón. Ez dakit, nik pixka bat, bidalitzen izkidarean galderak, egon nintzen pixka eta usnartzen, eta nik askotan esaten dut, dela pixka bat pedrada bat ulertu ezina. Nik ezakita oso ondo erantzuten ere ez, eh? Osa, badakit botatzen dugula galdera, baina... Ematen digula pedradika bat, bai, ematen digula pedradika bat, emakumei gehiago, baina gizonei ere bai, eta gainera esaten den esaldi hori ez dela nirea, baina gehiegi pentsatzen bali maduzu ez duzula. Ez? Osea, ongi pentsatu duzu, eske hobeda ongi ez pentsatzea, bestela, nik uste dut ez. Eta orduan, eman zian pedradika hori, bai. Baina, zure kasuen, edo, berentzait, fertilidade prozesu batetik pasar duen, edo, osea, nahi gabe aurdun gelditzen, edo zein kasutan, bai bada pedradika, baina... Hori esaten dut, gurean ez da, en plan, a ber ze pasatzen den, ez, gurean, bai da, hori joan behar zara, eta gero, txantxetan esaten dut, nire bikotea, da... Ez dakit, hasi ginen etorla, beraz egoen, ez dakit, esaten zuen, ni geratuko naiz, gero benetezko momentua iritsi zenean, ez? Sartu zitzaion hor beldur bat, eta orduan, azkenean, eman zidan pedrada, eman zidan gehiago nerita, eta nik izan nuen barruan. Eta gainera tratua pixka zen, bandik, eta hurrengo bazu, ez zen iritsi hori. Oraindik beldur gehiago, sartu zitzaion, eta, batekin geratu ginen. Baina ez da hori, nik uste du dela, gogo bat azaldu ezina, eta batzutan ere ulertu ezina. Nik uste dut hartzen aldeen erronkari handienetarikoa, ez? Esaten duten bezala ere, niri naiz oso esaera azalea, ez? Esaten dena ere 9 hilabete tripan, eta bizitza osorako buruan. Ez? Bai. Eta esan zigu, nork esan zuen aurrekoan, eta gureak dire, baino ez guretzako. Hori ere, bai. Eta bai, daude gauza pila bat. Hori da. Eta ere esaten dena, adibidez, beldurren kudeaketa, ez? Eta esaten dut, ez dakitu zerten beldurren kudeaketa, hori, aurdun geratzen zaren arte, bai aurdun aldian, bai gero, zara kontrolatzen burua, hor joaten altzaizu, kezka hori, eta ez dago zure esku, da beste pertsona bat, eta ardura da zurea, baina puntu bat eraino. Gero bere ekintza dira bereak. Eta ezin duzu dena kontrolatu. Horregatik, eta nire irakasle bezala askotan, igual bazkarietan edo esaten dutena, izki hori da guraso, batzutan igual, ez? Irakasle batzuk igual koinziditzen du guraso ez direnak, eta izki hori da etxetik. Eta nik esaten du, guraso bezala ere kontrolatzen zu puntu bat eraino. Baina... beti dago ardura pilota bueltan, ez? Irakasleen ardura, gurasoena... Eskolan ikaste dituzte gauza batzuk, ez? Hori eskola... Hori txan ez du ikusi, hori nondik atera du. Batzutan ere beraien barnetek ateratzen dira gauzak, eta ez dugu kontrolatzen ez dituzten estimulo guztiak. Eta hor sartzen da ere epaia askotan, ez? Gogoratzen dut, eta guraso artekoa ere bai. Aur hori ez diote kasorik egiten etxean. Ikusten da, hor, edo zuk ez dituzu, karo. Ez arduratuan nago, adin horretan ez nola dagoen, erorka, igual zure barne gauzak ez dituzu konpondu, eta transmititzen dizkiozu zure semeari, eta da, ostra, igual bakarrik behar du
hola egitea lasai pasako da. Ez esatearena, ez? Bueno, es que hori da, adibeki duzu hori, da, nik uste dut amaizatea, eta hasten da erruaren. Eta errua, baina leku guztetatik, eta nik orain ja, ikustera guzu horrela, ja, beste pertsona berri bat, baina nik pasan nuen, jaio erdituta gero, izan dudan depresiorik handien, izan duen depresion postparto, eta ez nintzen ni, nintzen horlako txikia, eta hori, eta errua, eske, dena, ez dakit, hotza beroa, ez dakit zer daukan, hotza beroa, zer dakit, nik zer dakit, nik ez dut ezagutzen, jendeak le pasa, nik zer dakit, nik ez dut ezagutzen, dola gutxi, etorri da, ez dakit, hori, eta dena errua, lehenengo igual depresioa jota, baina gero ja, esaten duzuna, gero, horlako esaldiek, beraien izaera definitzen da bizitzaren lehenengo urtean. Lehenengo 3 urteetan. Bai, betzat margen pixkat emate ditzute, gero. Segun hori irakurtzen duzu, eta esate duzu. Benetan, ze presioa. Hori. Ez dakit ez da zer. Hori, lehenengo urtean, nik esaten duen, lehenengo urtean, ez dut zegit, nire puntu indartsua da, eta hitza, ez? Horren, ez dakit, hori, ez dakit, horrela ezin dut honekin, bai, nire nintzen aurre eskolara, utzi nien, eta esan nien, begira, irakaslea naiz, baina daukat zuengan konfidantza osoa, movida honi buruz ez dakite zer. Osea, nire ja 6 urtetik gora, baina, gintzen, kriston grazia, eta beraientzat ere, pixka bat, hori, ikusgarritasun hori, ez? Igual tantoa jendea, en plan, ai, mi niñito, no, nik ez dut oso ongi. Zuek seguro ni baino bedak izula ikuzuelako, eta, bai. Baina ipatzen zituen presio eta erruen bueltan ere nik ere ditut, ipatu duzulagatik, ipatizatu dalako asko, eta nik uste dut, hau gutxi hitz egiten dela, baina nik ere hori ditut, erditu, nire lehenengo alaba erditu, eta besotan hartu nuen, lehenengo gunetan, egite zitzala, eta salte dizute, iruditegi erromantizatu bat, amatasunan inguruan, estena horiek aurra jaiotan, egar malkotan, eta nire bizitzak, eta bapaten ez dut zulaztuk sentitzen, eta ez dut, ostia, naiz bitxo erraro bat, ez dut maitasunik nire barruan. Tipiko, bai. Zenbat, ez dakit, esaten jendea, la quieres desde el que llevas dentro, edo, eta bueno, ezagutze prozesua da, ez? Eta txikimendu bat garatzen du, ez dakit, batzuk lehenago, bestatzuk, baina azkenean bakoitza bere prozesuan, bai, edo hori nengoen ezain gaizki, ez nintzen nire hormona gora bera, eta hori orduan, hori errudun ere bai, momenturik zoragarriena, esaten zutenean, disfruta ahora, ez? Que luego se pasa tan rápido, disfrutar zertaz, lorik ez egiteaz, ditudan atitiak en carne viva, hori sentitzen naizela, munduko txikiena, eta zer disfrutatu behar du. Bai, orduan ikustu dut hori jendeari kentzea presio hori da superimportantea, nik azketan, horra, ezagunei, orain txortan dago, nire aizpa, geratzen zaizkio egunak erditzeko, eta jendeari esaten diot, gaizki baldin bat zaude, deitu, deitu eta nuan kontatuko dizut. Ongi baldin bat zaude, aurrera, ulertzen, eta gaizki baldin bat zaude, eta nahi zu hitz egin, deitu lasai, eta pixka bat, hori, komentatzeko, eta adibidez nik daukar lagun bat, dena oso exageratu, da super graciosa, eta adibidez erditzerakoan, esaten zuela, ya está, no puedo más, dejarme aquí, ya está, y los tres, dejarme aquí, pelikuletan bezala, ya está, hil nahi dut, ya está, ez dut, aguantatu gehiago, ez erditzerakoan kirofanoan, edo ez dakit nolako edo izan zen, edo paritorioan, eta, que ya no puedo, que no, y el otro como, pues nada, empuja un poco, haz algo, no te vamos a dejar morir. Eta ja, amaitzen hasiko gara, zuri zer gustatuko izanen litzaizuke jakitea, ama izan baino lehen. Dara hon. Ez dakit, nik uste dut, Bai, zaila, lehen esan duz, ez da zure amak esan zu aurretan horre bat zinela gero bizitzen duzun arte. Ez dela berdina, hori. Igual ez du balio jakiteak, ez? Hori da, ez dela berdina. Hori, kontatzea edo bizitzea, ez? Baina, deske dena dira topikazos, nahi dut, bai, ze izan daitek ere bai, hori, naiz eta sufrimendu handia, batez ere niretzat hasieran izan zen sufrimendu handia, titiarena, ireki hori ere, izan zela niretzat oso gogorra, baina gero egia da, dituzula momentiko batzuk, era da maitasun bat, ez dena esplikatu, ez duela, ez? Esaten den bezala. Esaten du dago laneko bat, eguruzoak ejatzen, ikusten duen erizpa orduan, eta, pero es lo mejor que he hecho nunca, Lo mejor que he hecho nunca.
Orduan, ba hori, eta disfrutatu behar dira momentiko horiek, osea, ikusten dituzunean orlo, edo, jo que se, orain adibidez nago, Shakiraren abesti, azkeneko bestia zaketen zunduzuen. Azkena, ez? Azkena ez du zer ikusirik, ez da beste movida. Hau da, hau egin du, bi semeekin. Eta, pues, ni deskuritu nuen atzo, eta, pues, edo ere egun, eta horintzenen bukle, entzuten, negar batean, pues hori, pues bate dizkizu beste emozio batzuk, pues, gabeak, ez, osatzen direnak beste zerrekin konparatu. Ez dakit balio, baina oraingoz, karo, dena da, gauza da dela prozesu bat super efimeroa, ez, oraingo de, orain daude, konberselos, gero ja, zer izango da, heldu bat izatea, ez, osea... Ja, honi hori pentsatu dut, noiz bait, ez? Eta orain ikusi ditut nire kaletik, eta horrela izango da horrela, bai. Eta ze superbotere gustatuko litzaizuke izatea, bai, superboterea. Ez dakit, ez dut pentsatu, bai, hau ez dut pentsatu. Hombre, superbotere, bai, badakit, pues... kapsula nola esaten den hori ez zerrez pasat. Osa, ez sufritzearen... Bai, burbuia batean. Hori da, nire aurrak ez sufritzearen boterea, ez? Ez, kentzen aldiozu sufrimendua, pues ketzea. Atzo irakurri nun, dago dela emakume bat Eskozian, genetikoki dela nahiko inmunea, eta aztertzen ari dutela, así que kontuz, Bai. Bai, baina nik uste dut sufrimendu gehiago... Ez, baina esaten zuen, bera, benetan zela zoriontxoa, hasta molestar. Pixka bat, badituela, benetan genetikoki elementu... Ez sufritzeko emozionalki ere. Bai, eta ez, mina, fizikoa eta emozionala. Eta emozionala ere. Kombinazio bat, eta berez azterketa pilateketen ari dizkiote, Osea, zure ez du berboterea aztertzen ari dira. Bueno. Pues a ver, lortu duten formula. Vale, eta zean larrikapetzen jarri nahiko zenuke mai gainean, eta kamaren aurrean, igual astu zaizu kamara gaudela. Ja, pizka bat. Ez dakit, orain nago hori oso betean, batez ere transgeneroarekin, ez? Eta orduan, borroka honetan, eta honetan bestean baldin badaude gauzak egiteko, beste honetan, pues orain dago, ez da gehien dakitenek ere, ez dakite. Ia ezer, orduan, hau dela supererronka bat, eta hori, egin dezagula denok aliketa hoberen, eta lehen esan komentatu dudana, gutxi garen kolektiboetan, ez gaitezen hasi gure artean, ez, oraindik gehiago ere bereizten. Ere politikara ere igual estrapolatu daitekena ere, bai? Bai, akaso! Bai. Mil esker, Ainara. Amaitzeko oparitxo bat dugu gonbidatu guztientzako, antifaz bat, bi zentzutan, super mediokridadaren alde. Gure kasuan hori aldarrikatzen dugulako... Superwomanen parametroa... Jetxi behar da. Ez dugula behar, desegin behar da, eta ez, horragoazen txikitasunetik eragitera. Osoki, bai, nik ere erabiltzen ditut. Eskantzatzeko, nahi baduzu superheroiaz mozorratu zuloa egin zuk nahi duzun bezala, txikiarentzako, nahi duzunentzako. Mil esker, zuei. Ainara, mil esker, oso interesgarria. Mil esker. Jo...